argi eta garbi geneukan eskualde ezberdinetan egon behar ginela, eta zentzu horretan ebai gaur Basaurin tokatu da, Sidonor paren bukatzea manifestazioa. Hala ere, argi eta garbi gaurko egunean salatu nahi dugu ertzaintzak ekarri duen jarrera. Eusko Jaurlaritzak bidali ditu ertzainak gaur langilea jipoitzera, argi eta garbi. Salatu nahi dugu jarrera hau, eta onartezina da, 4 pertsona, 4 langile, Bizkaiko metalgintzako 4 langile bidali dituzte ospitalera, eta zentzu horretan gaur ez ditugu balorazio gehiegi egingo, nahi duguna da argi eta garbi salatzea bizitako egoera. 9 egun hauetan, Bizkaiko metaleko langileek oso argi erakusten ari zarete zuen eskubideen alde borrokatzeko prest zaudetela. Eta borroka hau oso ondo egiten badakizuela. Goizeko 5:00 piketetan parte hartzen duzuen guztioi, eskerrik asko. Egunero esaten dizuegu, baina hala da, onenak zarete, ezinbestekoak zarete. Gaur, Febeneko zuzendaritza batzordean dagoen Sidenorren bukatu dugu. Sidenorrek 25 milioi euroko irabaziak ditu. Akordio aukatzen duen enpresatariko bat den bitartean. Egunero bezala, EAJak ere parte hartu du metalaren greba. Eta gaur goizean berriro gogorarazi digu zein den bere ekarpena. Bere polizia bidaltzea. Eta piketeak egiten ari diren langileak jipoitzea. Gauza bat, argi eta garbi gera daikizuela. Ez dute lortuko. Ez gaituzue kaletatik aterako. Bihar jarraituko dugu. Golpatuta, baina indar berarekin. Bihar goizeko 5:00 elkar ikusiko dugu artetzen. Egoera, azkenen beharrezkoa da langileon eskubideak eguneratzea, ezta? Zentzu horretan, ikusten dugu FEBEMek ez daukela dirudienez negoziatzen jarraitzeko intentzio handirik, behintzat ostiralean bere proposamena inposatu egin zuen negoziatzearen alde apostatzea baino, eta hortaz ez genuen izan beste aukerarik, ezta? Beste 5 greba egun deitzea. Orduan, egoera saiatzen ari gara noski negoziazioaren alde lan egiten, gu negoziatzeko prest gaude lehenengo egunetik, baina ez digute beste aukerarik utzi eta greban gaude. Hortaz, borrokatzeko prest, mobilizatzeko prest eta negoziatzeko prest nola ez. Beste 2 egun dauzkegu bai bihar eta bai etzi, ostegun eta ostiralen beste 2 greba jardunaldi dauzkagu, eta horretaragoaz oraintxe esan bezala apostu egiten dugu tinko negoziazioaren alde. Bihar eskumaldean egongo gara, eta hori, esan bezala eskualde desberdinak, eskualde guztiak ikutu ditugu Bizkaikoak, eta bihar eskumaldean egongo gara, eta etzi bestalde ja Bilbo erdigune. ¡Más negociación! ¡Más comentado! ¡Horror!